Hasi da Donostiako 70. zinemaldia eta abiatu da sail ofiziala, orain di lehiaketa ez. Gaur ikusi dugulako inaugurazioko filma, Alberto Rodriguezen Modelo 77. Butakako ikuspuntutik, Andoni Imazten kritika. Alberto Rodriguez bueltatu da transizio garaira, Espainiako diktaduraren ondorengo urtetara, eta bueltatu da itxura batean etengabe daera bat aldatzen ari den garai batera, benetan oso gutxi aldatzen den toki batetik. Eta kartzeletatik, eta bereziki Bartzelonako Modelo kartzelatik, eta presoen kopel kolektiboaren esperientzia kontatuz. Pelikulako bi pertsonaia nagusiak dira Miguel Herrán aktorea kantzezutako Manuel, eta Javier Gutierrez kantzezutako Pino. Eta bi pertsonaia osagarriak dira, Manuel delako nolabait sistemak engainatu duen mutil oraindik idealista xamarra, eta Pino da kartzelan zaildutako gizon zakar eta a priori ziniko bat. Eta beraien arteko harremanaren bilakaera ere izango da pelikularen eta garai politiko eta sozial baten bilakaera irudikatuko duna nolabait. Filmak egitura klasiko xamarra dauka, eta Alberto Rodriguezen zinema pixkat ezagutzen duenak ez du askorik harrituko, ez horrek, ez bi pertsonaia protagonista elkarren osagarri edukitzeak, baina uste dut Alberto Rodriguezen zinema pixkat ezagutzen duenak baita ere jakingo duela ofizio handiko zinemagilea dela, eta iruditzen zait ekoizpen landu batekin gai dela batetik narrazio solido bat kontatzeko, eta bestetik momentuak sortzeko, momentu klimatikoak izan daitezkenak, hunkidura momentuak edo tensio momentuak. Pelikulak aurrera ginala, egitura horrek eragusten ditu ahulgune batzuk edo segurazki indar guztia emozioaren alde jartzeak agerian utziko ditu atzeko topiko batzuk, baina alare uste dut pelikula interesgarri badela eta gainera ikuspegi konprometitua daukala atzetik. No importamos a nadie. Tenemos derecho a la concesión de una amnistía general. Este país es para los hijos de los sueños. ¡Amnistía! ¡Amnistía! Si el país va a empezar de cero, nosotros también. Yo te creo.